Zein dira Euskaldun jatorraren 3 zaletasunak. Bat, eskupilota. 2, bertsoak. Ama begiraza, zure jotik bazara, nibezenak hori kanpazan baiotela, kanpazan baiotela. Eta 3, txirrindularitza. 2 gurpilen gainean ibiliko gara gaurko hitzetik hortzeran. Bizikleta gainean jarri eta Goierriko aldapak eta ordekak egingo ditugu Jon Izagirre txirrindulariarekin, astear den txirrindularitza denboraldiari begira jarriz. Eta bizikletaz ere egin genezake gaurko bertso itzulia. Elgoibarko eta Amurrioko bertsoaldiak entzunez. Has gaitezen, norbaitek Ormaiztegiko zakurrarena egin aurretik. Kaixo Amurrioko entzule gorenak, joan dira festak ta petardo ozenak, urteko lehen saioa du gure sormenak, ziur izango dira orain datozenak, aurten bota ditugun bertsorik onenak. Zaila da, 12 hilabetetatik 6 etxetik kanpo lanean dabilen txirrindulari bat bere herrian topatzea. Baina hitzetik hortzerak lortu du. Nola? Negu horria aprobetxatuz Jon Izagirrerekin hitzordua jartzeko. Ormaiztegin elkartu gara, bizikletari gabe, baina txirrindularitza zaritzeko. Jon, txirrindulari ez bazeina, zer izango zinateke? Pentsatu duzu inoiz? Galdetu izan dute, baina erantzun finkoik ez dute sekulauki. Segurazki hemen Ormaizte inguruko enpresa batek Ibizarren nola sartuko nintzela, Eta negua nolakoa da, txirrindulari batentzat? Gorra, oso gorra. Egi esan, kanpoko kirola izaki, bai gumen Euskal Herrin zen negu gorrak izaten ditugun, eta askotan saiatzen geha ez, kanpora jotzen, berora, sarritan Alicante aldera, o estela Kanaiar Irlatar ere juten geha, eta pixkate hotzetik eta ezetasunetik iesi. Eta zein da bizikletarekin duzun lehenengo oroitzapena? Igual txikitan, bizikletan, bigurpien gainen ikasten hasi nintzenen aitzekin baserrin, mutileko baserrin makia jartzen ziten bizikletan atzen, eta nire atzetik horrikan juten zen makia helduta, eta txiki zanen beti esan dut, heldu, ez soltau, eta baserritik kamina bide korrekta hortan aurre atatzea, bigurpien gainen ikasten oroitzapen txikitak hori hoxe ekiko. Komunikazioa, oso orokorretik jota, informazioa trukatzeko prozesu sozial hori ez, eta hizkuntza omen da gizakiak komunikatzeko asmatu duen sistemarik osoena. Omen diot, badaude ikerketa batzuk esaten dutena, 100% komunikatzen dela hitzen bidez, 50% gorputz adierazpenaren bidez, gorputz keinuen bidez, eta gainontzeko portzentaia, ahotsaren tonua, erritmoa, musikalidadea, eta barez. Eta nire burura, etorri zaitez, pertsolariak zenbat informazio galtzen duen horrez, igual, mikroaurrean zutik geldi. Eta gai izango zinatekete, zeuen ondoan dagoen bertsolariaren gorputz keinu edo adierazpen hori, horregiz esan nahi duen asmatzeko edo, beinatek, Juliok, ametxena eta ametxek, beinatena. Juliori begira jarri naiz gutxinez, mikroatzean dago itxura duinez, eskuak patrikara mugimendu finez, lasai dagoenaren itxura eginez, lasai dagoenaren itxura eginez. Bi eskuak patrikan gehienok bezala, ametxek behin istean sakon betazala, burua mugitzean ola gero ala. Esaten digu berso bikain bat daukala,
esaten digu berso bikain bat daukala. Beñat hitzez seguru igual segurugi, baina atzean nola eskuak urduri, hitzez zuzentzen zaizu entzulea zuri, eta gorputzarekin ari zaigu guri, eta gorputzarekin ari zaigu guri. Nola sartuko naiz Julioren larruan, keinuek adierazten duten esparruan, hor dago gizon serio heldu amarruan, baina ume txiki bat darama barruan, baina ume txiki bat darama barruan. Beta zalitxiekin mundua dakusa, min gainateratzen du inoiz kanporuntza, puntaz ikutzen badu sudurran geruza, orduan izaten du berso bikain plusa, orduan izaten du berso bikain plusa. Beti diskreto isilta soraio, hilea orraztua sortzetik arraio, mingainarekin ezpain ertz bat du olaio, tabanera oso bat ateratzen zaio, tabanera oso bat ateratzen zaio. Oso ongi umeak, zuek hemen egon txintxo, buka hundiok tabernan egon berro duta, bale? Zer nahi duzu erostea? Bito, gusanitos? Gusanitos nahi duzu? Edo globito, bito. Hala, hartu, baina txintxo, Hala. Zuek umeak zarete, 7 urte. Lagunak. Lagunak behar bada zuen gurasoak lagun direlako. Beraz, zarete lagun zuen gurasoek lagunak direlako eta ondorioz. Orrun sarri tokatzen zaizue plan bat dela, beste bat dela elkarrekin egotea. Eta zure gurasoi asko gustatzen zaie poteatzea. Zuei ez zaizue gustatzen poteoaren plana. Be oso integratuta dago. Orduan poteoa dagoen bakoitzean, esaten duzue, gaur ere poteoa, eta gaur esan dizue gurasoek. Lasai zuek eskatu zer nahi duzuen, lasai egoteko erosiko dizuegu, eta hori da tratua. Eskatu zue Heliosko globo bana, eta gusanito pakete bana, eta bada ordu erdi taberna aurreko bankuan eserita zaudetena, elkarrekin, gurasoak, poteoan. Esaten dute ardoa, ez omen da droga, eta pintxo potean astero gustora, guretzat luzegi joaten da denbora, ta gero balantzaka albotik albora, etxera bide doble egin beharko da. Etxera bide doble beraiek eseka, atzetik bi globoek begira iseka, gure aitak lehengo astean zirudien zeta, gero bi gusanito pakete tarteka, diote ez jan asko ez da ona eta. Klaro maon esata txaka da hobeto,
eta gero ardo beltz bat sartuta ederto. Aranik gurasoak maite ditut lepo, gaur naizta gusanito, oik izan jateko, globoa eskatu dut, egan joateko. Soka tabernan degu badakizuzuke, poliziek bidean sarri ze ez uste, putz egintzazu hemen pasoaren truke, bi globoek airean haizen bat bertute, berak puztu balitu lur joko lukete. Zinean atxaldea bihurtzen da gaba, ta gainera izketan ezin dute laga. Nik naio jolasera, kalera, festara, beraiek desfogatu behar dutela ara. Gurekin horren gaizki bizi aldira ba. Gu bezelaxe zeuden haurtzaro garaian, berez lagun ez ziren ta batu paisaian, elkar norden galdezka tragoen bisaian, esertzen dira bertan kopa bete maian, ustu zaien puxika kopan bete naia. Sustrai, zu influencerra zara. Sare sozialetako eduki sortzailea. Eta iruditu zaizu, zeure jarratzaientzako eduki interesgarria izan daitekela, astebetez etxegabe bat bezala bizitzea. Eta Maialen ikusi izan duzu hor etxe azpiko kutsasainaren teilatupean, lotan, sarritan, eta kontatu diozu, zeure ideia astebete emango duzula berarekin, irudiak hartzen telefonoarekin, gero hori zeure jarraitzaileekin konpartitzeko. Grabatu behar zaitut zehatz bezain ongi, bueltan dituzula kartoi bat edo bi, nola zauden bizitzan zutitu erori. Baina gaua heltzean egunak galtzori, etxera joango naizta ez esan inori. Beraz zure helburu da grabazioa, zuk tripodea jarritanik akzioa, gero suskripzioak normalkizioa, bai baina kartoi umelauen frikzioa, nahiago nukenaren ez da fikzioa. Naiz eskatu dizudan lehenengo laguntza, nerea ez da gero errukizko funtsa,
Laukartoiez osatzen duzunak hilkutxa, neretzako etzara ozten den gorputza, followerrak lortzeko bitarteko utxa. Ara nere bizitza zer nola dijoan, lehenago bizi nintzen ni zure tipoan, baina gainbera egin dut modu betikoan, ta bihurtu nahi nauzu zure topikoan, tximuzuri bat zure zoologikoa. Nere asmoa ulertzen hasi zara klaro, beraz hipokresira zergatik igaro, kamarak sartzen dira gerozta barnago, denek begiratzeko kanpotik zeharo, orain pornografia oso modan dago. Beraz nik egin ere biziko papela, eta zuri gizendu bankuko txartela. Follower fama diru edo dena dela, gizarte hau hoxe da ezin zen bestela, kosmetika hutsa ta barrua ustela. Jonta, umetan, gaztetan, argi zenuen txirrindulari profesionala izan nahi zenuela? Bai, egia esan nahiko argi neuken, ez? Egia esan nahien pauso jarraitu nituen eta bueno, pixkate mundu ere inguru hortan zebien, ez? Haike txirrindulari egin duken eta bueno, hor pixka sartu zitzaigun agian arrori. Anaia aipatu duzu eta ezin dugu elkarrizketan ere aipatu gabe utzi, bien ibilbidea ere nahiko berdintxua edo bateratxu joan baita Gorkarekin. Bai, hala da, ez, behasi izan lehenengo txikitan lasterketatan eta hemen inguruko klubean lasterketak horritzen eta bueno, ni bere lasterketata juten nintzen ikustea eta bueno, hola esasen nintzen nire bai, ez bere pausoi jarraiki eta nik uste zuk esan bezala gure ibilbidea beti junda ez pareko, paralelo aldamenean eta bueno, gaur egun ere hola jarraitzen da. Gogoratzen duzu zein izan zen profesionaletan zure lehenengo lasterketa eta ze sentsazio izan zen ituen? Bai, lehenengoa Orbea taldearekin korritu nun, Urkiolako igoera izan zen. Urte hori afizionatu mailan korritu nun, baina bueno, helburu batzuek lortu ezkero, Orbea taldeak aukera ematen ziren afizionatu batzuei beraiekin korritzeko ez. Eta oso gorra. Urkiola bi aldiz igotzen zen, lasterketa hori Igor Antonek irabazi zuen, goratzen naiz. Eta ez da egiten bagarren egingo genuen. Eta zein da Jon Izagirreren itzuli kutxuna, lasterketa kutxuna, zein da gehien gustatzen zaizuna? Hombre, lasterketa asko daude ez, baina kutxuna esateko txekoak. Txeko, bai itzulia, bai Donostiko klasika, Ordiziko klasika, Donostiko klasika, etxean korritzeak
beti ematen dizu beste puntxu bat, beste ilusio bat, jendea, laguna, familia beti etortzen da ikustera, eta horrek beste plus bat ematen dio lasterketari, eta bai, egia esan, etxeko lasterketetan korritzea beste magia bat dauka. Badaramatzazu urte batzuk plazan, bertzotan eta hainbat lekutan kantatu, eta bizitzan ere gertatzen da beti oten dela jende aurretik, eta geroz eta jende gehiago atzetik. Eta bertxotan ere, badatoz belaunaldi berriak, eta badira, zure aurretik doazenak ere, behar bada ez emakumeak horren beste. Eta orduan eskatu nahiko nizuke irudimen ariketa bat edo proiekzio ariketa bat, nola imaginatzen duzun zure burua, hemendik 15 urtetara, plazan. Plazan egongo da hemendik 15 urte barruko honintza, eta hala bada, nola imaginatzen duzu zure burua, nola imaginatzen duzu plaza. Hirurogeta 5 urte, asko aldira benetan, burua erakusteko, oraindik ere plazetan, sarri pentsatu izan dut, nire irudi horretan, onintza konpleju gabe, bizi moduaz berbetan, zelan gauza normala den, emakume zaharretan, abanikoa erakutsi, nahi dut jendearen bueltan. Abanikoa erakutsi, nahi dut jendearen bueltan. Sofokoak emango dit, bertzo afari danetan. Ezpanak gorriz margotu, taterako naiz ederto, aginak gorri badaude, asko zazere hobeto, zarrek zebe ardute, perfektoak izateko, total zenbat faltako zait, holtza gainean hiltzeko, indarra aterako dut, aldenean kantatzeko, baina urtea zaio ez dut bete gura lepo. Baina urtea zaio ez dut bete gura lepo, martxoan greba egingo dut Benidorrera joateko. Zuek Lauro kuadria bereko lagunak zarete, la unibertsitate garaian batxilergoa amaitu berritan, zuen kuriositatea esetzeko tragaperras edo jokorako makinak dauden taberna batean sartu zarete. 4 postordu pasa dira eta hor jarraitzen duzu oraindik. Tragapera honen aurrean gaude, aritu eta aritu. Gure arteko solasak ere gehienak tragatu ditu. Ni gafea naiz ezaugarritzen hau dudak eta galerak, eta bakarrik irteten zaizkit limoiak ta kalaberak.
Tragaperrasan dinamika hau, dugu begia begitruk, nik jada zuen aurpegietan naranjak ikusten ditu. Jokoa zer da ezpaldin bada jonkiaren metadona. Zabal-zabalik daukata oa sartu idazue txampona. Ni pozik nago udareak ta meloiak parean jartzen. Zeren bizi osoa daramat kalabazak lerrokatzen. Bi irten zaizkit igual-igualak, ta horixe da txarrena. Bi diamante atera zaizkit, ta ni naiz hirugarrena. Tonto xamarrak ezote garen oraintxenago zalantzan. Galduta, galduta lere esperantzan. Kalabazak ez lerrokatzea izan arren pozitzela. Ametxo hartu zaitez meloiak gure buruak direla. Sustrai makina dardarrasida kolore gorri bizia. Ez dakit diren lau meloi edo lau estrella Galizia. Nola ari naiz zorte bilatzen, olako malaletxean. Umetatikan eduki badut, katu beltz bat etxean. Meloi gerezi eta naranja, gero limoi eta guzi. Bizitza osoan hainbeste fruta sekulan ez dut ikusi. Izan mozkorra, izan jokoa, gure drama da alare. Ezin dugula denbora pasa dirurik gastatu gabe. Jon, Goierri mazabete txirrindulariak, baina bertsolariak eta bertsozaleak ere bai, ezagit, zuri inguruan tokatzen zaizkizun? Badaude, bai, bertsolarik ez. Bertsozaleke seguru badaudela. Eta bertsolari, hemen ingurun bai gabirin, eta bakit babiltzala, atan aldean, eta badauzke uzan batzuk, zehaman, eta zaleek, badauket Mikel Astaloza taldekide hoia Euskal Telekoa bakit bertsozale porrokatu dela. Gainea, goratzen naiz Euskal Teleko garai horietan, denboraldi bukaerako afarietako bat antolatu zola Pasaian, eta bertso afari bat antolatu zola behak. Nik uste Soto eta Amets etorri ziela, urte batzuk badia, eta antxebili ginen. Egizan oso, afaluste politxo botak nindun, ni gaina gai jartzaile jarri nindun, eta bai, oso ondo kontzat. Eta gainontzekoan zu bertsozalea zara, ze harreman duzu bertsoarekin? Bai, bertsozalea naiz, ez dut asko kontrolatzen, naiz aditu bat, baina gustatzen zait bertsoa. Egia esan, ez dakit, admirazio moduko bat esan daik ez, niretzako oso zaila egiten zain, edo barnean gai bat jarri edo hitz bat bota, eta momentuan doinu eta zea konkretu batekin bertsoak botatzea hori 10 segunduan ez. Hori niri bapatekotasun hori, errimekin, hori ezinezkoa egiten zait. Orduan hori lortzen duten guztiak, orok, ez da bat maitegoa bestea baino, txapelak entzeko iritzen zait. Eta Hitzetik Hortzerako gonbidatu guztiei bere bertsoaldi kutxuna galdetzen diegu, gustoko duten bertsoren bat, Jon Izagirrerena zein da? Bueno, badaukat bertso bat burun aspaldikoa, Salvadorrena. Nik uste Euskal Herriko txapelketan ez dakit finala zan, o final horreko finalera sartzeko zea zan.
eta horre hasi zen bertso bat abesten, eta jendea zalegoak hasi zian oihuka, txaloka, eta noiz aurkitu izan dut bideo hori, eta entzun izan dut, eta esan ez dakit ez nengoela bertan, baina unkitu egiten didan bertsoa da ez. Alexa, gin tonic bat eta azeituna batzuk, mesedez. Nik ez dut hau eskatu. Teknologia asko, baina zakurrak hankutxik. Alaia, Aitor, zure laguntzaile virtuala da. Edo zertarako eskatzen diozu laguntza. Telefonora hitz eginez, outfit aukeratzeko musika, eguraldiaren iragarpena, ze sukaldatu, ze plan egin, denerako eskatzen diozu laguntza, baina ez zaude oso gustora ematen dizkizun aukerekin, ematen dizun laguntza horrekin, ez zaude erabat gustora. Ez du obera egin lehen neukan janzkerak, ez nire aisialdiak, ta ez horrazkerak. Beraz eskainitzazu dauzkazun aukerak, proposatu zaidazu laguntzaile hobe bat, proposatu zaidazu laguntzaile hobe bat. Aholkua eskatuta nere atorizu ala ere kejan zabiltza betizu, laguntzaile hobeak komeni zaizkizu, zu ez beste dozeinek balioko dizu, zu ez beste dozeinek balioko dizu. Hemen turismoa da, jada eromena, baina ahaztu nahi dut gogo askoz dena. Amurrion bidaia, daukat datorrena, zein da egin liteken planikan onena, zein da egin liteken planikan onena. Zoaz Amurriora, sartu antzokira, berso saio ordua, iristen ari da. Eserita jartzaitez entzuten begira, angeienak nahikondo arituko dira. Angeienak nahikondo arituko dira. Arraro sentitzen naiz, asfaltotik kanpo, olagarroen gizan garajetarako. Nik izan nahi dut beste jende denen kalko,
ze promesa egin behar dut urte berrirako, ze promesa egin behar dut urte berrirako. Ia ze promesa egin, lasai egoteko, ze hitz eman daiteken, lehen baino hobeto, berdin dazuk egizu, buruetan lepo, jende denak bezala, ez tezu beteko, jende denak bezala, ez tezu beteko. Zuk nik bezala duzu, buruan aizea, eta tokatzen zaizu sarri labaintzea. Absurdua asistente bati ordaintzea, hobea izango nuke lagunak zaintzea, hobea izango nuke lagunak zaintzea. Ez dizut onartuko, kontrako marmarrik naiz eta nitaz egon, aspertu xamarrik. Aholkua esertzeak ez du ezer txarrik, kaso egidazu edo segizuk bakarrik, kaso egidazu edo segizuk bakarrik. Gorka Izagirre, Aitor Mendiluze, Ane Santesteban, Alaia Martin, Peio Goikoetxea, Etxaunlekue, Lourdes Oiarbide, Urteko garai honetan kalean hotz egiten du. Eta zu kalean bizi zara. Katua zara. Kalean bizi zara. Baina kalean hotz egiten du garai honetan. Eta pentsatu duzu, etxe egoki bat aurkitu beharko zenukela batez ere urtea amaiera pasatzeko. Baina nola aukeratu etxe egoki bat leihoetatik begiratu gabe, jakin gabe etxe bakoitzean zer gertatzen den. Eta pentsatu duzu, zein etxetara joango naiz? Oiaranenera? Sustrairenera, Maialenenera edo Nintzarenera. Zer ikusi duzu bakoitzaren leihotik? Begi urdindun neska gazte bat, ta leioko zenbait argik, erakarrita gerturatu naiz, ta garaiz nabil oraindik, hor dabil dantzaz dantza, sukaldean balantza, hobedago katu barik, zeneska honek deskuidatuta buztana zapalduko dit, zeneska honek deskuidatuta buztana zapalduko dit. Keba eskeni nahiko nizuke, nere magal leun bare, baina aurretik banaiz etxean, bikatakumeren jabe. Marra miauak basta, ozkata arramazka, etor zaitezke xuabe. Baino akaso irten gozara biboteko hile gabe. Baino akaso irten gozara biboteko 'ko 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 '
Beraz urrengo eraikinera gau beltzaren seinalean, gerturatu naizta gizon bat da, suabe sukaldean. Ta ozkailua utxa begiratuz gorputza horren planta argalean. Bueno goseak bizitzekotan hobeto nago kalean. Bueno goseak bizitzekotan hobeto nago kalean. Naiz eta biak izan gintezken jatunak eta argalak, nunbait glamurrik ez dauka aski, orain sustrairen portalak. Joan da etorri orduko, antza ez ditu gustuko, gure katu kanibalak. Lujan bioren posterra eta onintzaren azazkalak. Lujan bioren posterra eta onintzaren azazkalak. Lau hankatan zeharkatuta, 5 farola ta 2 parke, Maialen baten etxe parera heldu naiz gaua bitarte. Zemakume katxarro, bekainak arro-arro, adio urrengor arte. Ile beltzeko emakumek suerte txarra dakarte. Ile beltzeko emakumek suerte txarra dakarte. Bati ilea bezten baizaio bizitza honen lajetan. Zu horren izuztani begira zure hile nabarretan. Etor zaite pitxitxi zure hile eta txitxi, hartuko zaitut garretan. Guk konejua jateko itura daukagu Gabon zaharretan. Guk konejua jateko itura daukagu Gabon zaharretan. Ta platerkada esnearekin hartu nau andrazko finak. Ta egin dizkitalako zirri eta berba atseginak. Aginak gorri-gorri, kaixo ongi etorri, maiteko zaitu misinak. Ni lastanduaz joango zaizkizu zure bihotzeko minak. Ni lastanduaz joango zaizkizu zure bihotzeko minak. Bizi guztian mingaina solte eta umerik gabeko, jente gehienak katalogatu nauneska zaharrantzeko. Konpainiaren bila, zebilen eskatila, orain katu bat perfecto, zerbait behar dut aurre iritziei, arrazoia emateko. Zerbait behar dut aurre iritziei, arrazoia emateko.
Azken Frantziako turra Euskal Herrian hasi zen, zer izan zen hori zuentzat? Ikaragarri izan zen. Egi esan, gogoan duken ez, danak egun hori iristeko, batez ere hori txirrindulariok, euskaldunok. Aurreko eguna, turrasi aurreko egunak, nabaritzen zen ez, giroa berotzen zijola, eta bai zalego, edo lagunak hasten zian animatzen, eta mezua bialtzen, eta aurkezpenare oso poliki izan zen, eta gero behin gazteketa zita, zoramena ez. Kamino baztar guztik lepo, eta nik uste argitzu gendula ez hemen afizio handia dagoela, eta asko jarraitzen dugula eta asko respetatzen ditugula txirrindulari. Euskal zaleena mitoa da, ala egia da? Nik uste badaukala egitik zerbait. Danetik dago, argi dago, baina argi dago, historia badaukagula, kirol honekin, urte askoan izan ditugu bai talde eta bai txirrindulari oso onak mundu mailan. Eta horre, nahita ez, zalegoa sortzen du. Eta turrera itzuliz, 13. etapan, Jon Izagirreren etapa garaipena. Pentsa, mendik irten dago tur baten, bi euskaldunen garaipenak ez, bai Peio eta bai Nerea, eta egun oso politia izan zen, niretzako, gaina suertez denbora izan nuen, hastia izan nuen ondo disfrutatzeko, garaipenaz ondo disfrutatzeko eta etxekoekin gogoratzeko. Eta nola egiten da, etapa garaipena lortu eta turra bukatu arte kontzentrazioa mantentzeko? Igual errexagoa da, etapa garaipen batekin. Azkenean pisu asko kentzen duzu, zeunekoan helburua lortu duzu eta presio hori alde batera uzten duzu eta hortik aurrera datorrena ongi etorria da. Eta nik beti esan dut, azkenean etapa garaipen bat lortzeko gai baldin bazea, seinale fizikoki ondo zaudela eta gehiago etor litzezkela ez. Egia da, gehiago etzela etorri zen ez da erreixa. Baina, taldean ere atmosfera hori, giro hori kutsatu egiten da. Zera, sentitzen dut asteburu erromantiko izorratu izana, baina kotxea aberiatu zait eta esan dizuete bikote oso politia egiten duzuela? Oso maite minuta ematen duzue, bai? Honintzat abiana zuek bikotea zarete, urte asko elkarrekin, baina azkenengo urteak oso txarto. Eta zuen egunerokotasuna da, gauza bate pentsatzen badu batak, besteak justu kontrakoa pentsatzen zuen, dana iruditzen zaizue txarto. Baina ere iraun egiten duzu ez, gauzak superatu egiten direla uste duzuen horietakoak zarete, eta pentsatu zenuten behar bada denbora behar zenutela elkarrekin egoteko. Eta asteburu pasabaterako etxetxo bat hartu zenuten, interneten polita zirudien. Iritsi zarete. Etxea tira. Esaten zenuten, euririk egiten ez badu, eta zarra dirudi, baina tira, pixkat. Iluna behar bada, baina tira ondo egongo gara. Gaua iritsi da, eta hasi da ekaitza. Eta joan da argia. Eta zuek ez da bai da. Eta norbaitek jodu txirrina. Nerea da. Ireki duzue atea, euritan, Nerea, begirik ere ikusten ez zaion gabardina luze batekin, eta esan dizue, kotxeak bota eta utzi nau. Utziko jasue pasatzen telefono dei bat egiteko edo. Elkarri begiratu diozue eta Nerea barrura pasada, gabardina erantzi gabe, begiak estalita, argirik gabe, mobileko linternekin, zaudete mailan eserita. Hemen txegeunden beste bikote denen antzera lainezan, kurbako neska agertu zaigu ta ez dakigu zer esan. Guk pelikula asko ikusi dugu elkarrekin zinez, bikote ontara ailegatu da serie hiltzailea gutxinez. Kaixo argia joan zaizu eta azte dibertsioa, baina orduan zergatik da hemen horrelako tentsioa. Gure aurpegiek antza zuri zeo zer esan dizuten, gure argiak itzali ziren
duela 12 urte. Etzaigu ia ezer geratzen gorroto pixka bat salbu, trumoia kanpoan entzuten da tximistak hemen dauzkagu. Ezin da jakin noiz eingo duen harreman batek atzera. Oin kapitan peskano badator maitasuna salbatzera. Errubeda pintxatu bazaizu oianarekin joan zaitez, putaidearik ez dauka baina, berak esango du baiet. Zenoski honinta biok gabiltz luzez martxa bikainean, dula 4 urtez lertu zan rueda baten jantaren gainean. Nik telefono bat nahiko nuke, alde egiteko lehenago. Agian aztu zaizue baina oraindik ni hemen nago. Nik telefono bat nahiko nuke, neska horren konforma gaitz. Nik maitasun handi bat nahi nuen ta konformatu egin naiz. Maitasun handi bat nahi zenuen eta ni iritsi nintzen. Eta aspaldi ni ere naiz konformismoan kabitzen. Bueno, lasai alde egingo dut, luzatuz arantza hanka. Ta kotxean neuk arrastauko dut soka batetik tiraka. Gernikan egingo den bertsio eguneko bazkarirako txartelak salgai daude dagoeneko. Astran izango da bazkaria eta ondoren bertsio jaialdia. Sarrerak irubebikoitza.bertsiosarrerak.eus atarian dituzue salgai. Jakin nahi dut zergatik egin duten parre. Lasai behintzat ez daude zuraikin asarre. Personaia hori alda hemen dagoena. Egon ez dakit dagon egon litekena. Jarraitzen ote dugu karkasaren gaian. Berak beti izan du norbait izan naia. Zenbat urte dituen nahiko nuke jakin. Bizi osoa darama 21ekin. Beñat Gaztelu mendi izango ote da. Egia esan ez dute antzarik sobera. Euskeraz baldakien esaidazu Aitor. Dakien ez dakit nik, baina urrundik dator. Marrazki bizidun bat egin alzioten. Pelikula handi bat egina du aurten. 4 egunetan egin aldu pelikula. Usteret bizi osoa hortan egin dula. Betaurreko duna alda personai hori. Ez begi urdinak dauzka ta ikusten du ongi. Bale, eliminatuz ez da Harry Potter. Haren aldean dago ustez oso eder. Ze herritakoa den baldakizute. Taberna izena gisa hartu zazuzuke.
lehen galduta nengoen, orain galduago. Gehiago galdu liteke sinistutan nago. Aizue zuen lana da pistak ematea. Bau, panpin bat duzu batzuntzat maitea. Senargaia aldauka arketipo hutsa. Bai, barrutik ezer ez da dena gorputza. Barbi esango nuke kasualitatez. Txaloa egin dute euren borondatez. Jon, Euskal txirrindularitza osasuntsu dago, nola ikusten duzu? Bueno, bastakit pixkat iritzi kontra jarri dauzketor. Egia da, azkeneko urteotan, bai Euskaltel batekin edo Kajarua, Alker Farma talde hauekin, Continental talde hauekin, aukera dauzkatela, gazte mailako, afizionatu mailako gaztetxo beraien salto emateko profesional mailara eta beraien ezaugarriak eta beraien burua ezagutara emateko, baina azkeneko bolara honetan baita ikusten ditugu gaztetxoen mailan ere arazoak izaten ari direla, lasterketak ateratzeko eta bai klubak, bai lasterketa antolatzaileak ez daukat erraztasun hori, ez dakit zein ardura izango den, baina nik uste pixkat azten ari gehala oinarria gure gaztetxoak, hori dira gure etorkizuneko txapeldunak eta hori zaintzen ez baditugu etorkizunan ez ditugu turreko etapa garaierik izango ez. Eta horiek indartzeko biderik ikusten duzu edo modurik ikusten duzu? Bueno, adostasun badiatu beharko da. Bai jaurlaritzak eta federazioak egin beharko dute elkarlanean hori aurrera atera izateko. Azkenean, txarren ateratzen direnak, galtzen ateratzen direnak, esan dut gaztetxoak dira. Eta nik uste denok alde batera egin behar dugula indar, zeren alperri daturra ekartzea eta munduko txirrindularirik onenak ekartzea gure herriko aurrak eta gaztetxoak zaintzen ez baditugu. Jon Izagirre, eskerrik asko gaur gurekin egoteagatik eta bide bazterretan egon gara, zu animatzen. Eskerrik asko zuei. Nik YouTubeen inoz ikusi doaz, baina ez satelean ez dut ikusten. Ikusten dut YouTubeen igual agertan eta nire Barzabal hitzetik hartzea ikusten dut eta Nik ez aldute lehen ikusi nun bat olaztu lesaperatu zenera naiz, gero Nafarro konpatu zena txaperatu. Nik ez dut ikusten eta gauean da eta nire gurasoak ez dituzten. Nik ez dut ikusten. Bueno, batzutan bai. Gurasoak ikustegu eta normalen, batzutan. Nik parteren bat edo bai, eta ikustekotan bai ze lagunbetek ez oste oso ondo da bela bai bertzoko lagunbetek eta hasteko ikusten bai, ordu eta ez da zapatuetan edo, Naiz eta gure hizkuntza leku askotan desgaitu, naiz gure jardunen kontra, egin horren beste aipu, gure inuzentzi baikorrau, ez dezagula epaitu, badakigu norden lagun, norden etxai, norden kaiku, izarrak 40 urtez, hemen elkartu bagaitu, gaurkoagatik jarduna, behintzat ezpedi amaitu. Gaurkoarekin jarduna, behintzat ezpedi amaitu. Abaniko eta guzti nahi dugu etortzen jarraitu.